Hau, Rafa da, 16 urteko mutil normal bat. Atzo, parrandan atera ondoren, gaur goizean bere aitak atea joka esnatu du. Besterik gabe esnatu, nagia kendu eta ondoren komunera joan da aurpegia garbitzeko. Rafa, egon gelara abiatu eta hor Monika bere gelakidea eta bere amarekin topo egiten du. Naiz eta ez ezer ulertu, bere aitaren ondoan eseri eta zer pasaden galdetzen du. Ez du ulertzen zer egiten duen Monikak negarez bere etxean. Aitak, ea Monika bortxatu zuen galdetzen dio. Rafa harrituta gelditu da, zer esan ez dakiela. Rafak ez daki haserre edo pentsakor dagoen, zer pasa da? Monika bere amarekin atetik atera bitartean, Rafa bere logelako erabiatu eta kulera arroz batzuk aurkitzen ditu. Monika eta bere ama Rafaren etxetik atera ondoren, ertzaintzara joaten dira Rafaren aurka salaketa bat jartzera. Ertzainarekin hitz egin eta gertatutakoa azaltzen diote. Anek Rafarena jakin ondoren berarekin gelditzen da. Elkarrekin daudenean, Anek Rafari zer gertatu den galditzen dio eta gertatutakoari buruz hitz egiten dute. Rafarekin hitz egin eta gero, Ane etxeko ordenagailuan gaurretako argazkiak ikertzen hasten da, ea Rafaren alde zerbait aurkitzen duen. Gaztolara bultatzean, Monikarekin hitz egiten du. Zer pasa da? Nola bukatuko da? Ane, Monikarekin hitz egitea erabakitzen du Monika eta Rafaren artean gertatutakoa argitzeko.